Javi Rivero, jarza, ongi etorri, japera? Eskerrik asko, plazera handi bat. Bueno, ja, elkarrizketa zaporetsu bat egiten dugun, ezta? Saiatuko, hontan sukalden ondo aitzen. Bai, hoi da. Txikitatik izan zea, hola, sukalderako grina izan dezu? Grina baino jatekoa. Sukaldeko baino jatekoa. Bai. Gu esan dugu, etxian beti ikusi dugu otorduk eta mailinguruk eta ze garrantzi izan duen, famili giron. Baina honi nintzen erraz maitatzeko jaten unangatikan, amona eta pozi mantentzen ditun, amatare bai, enun problema hondik ematen jateko garaien. Mutilona, orduan, begigua esaten dana esango zuten, gure mutila ondo jaten nahi da. Zoratzen hau nahi eman handi etxeko. Baina sukaldaritzarako, hau da, ja, zure bizitza hortikan bideratzeko, etzan segitua, etzan hortiken etorri. Hoi geoko kontu bat izan zen, hasieran, bueno, esan dagoa ez, nik etxen ikusi nun, ez, gertatzen zen mailinguru hortan, baina hortikan modu profesional baten ez sukalde nahitzeko edo, ja, bueno, nere hogi, eguneroko hogia sukaldetik irabazteko erabakia, gauza askotan, bizitzako arlo askotan gertatzen bezala, ia nahi gabe edo azken erabaki baten gixan etorri izan. Ni lehendabizi ikusentzuneko modula ikasi nun, soinua, zehazki, musika mundutikan etorren da, ingenieritza batekin saiatu nintzen, gaizki ez, lehen urte beti izatea gorra, baina parrandak gogo desenten ebilkin momentu hortan eta enun gehiagi asmatu gauza askotan, eta hortikan lagun batek kontatu zian nola sortu zan alako unibertsitate gastronomiko kulinario bat. Eta ikusi nun, programa eskatu nun, ze asignatura, ikasgai zeuden bertan. Eta atentzio ditu zian asko, fisiko, kimika, historia, kultura, gauza asko ikutzen ziala hor bertan, nun danak jatea gastronomian ingurun biltzen zian da. Horretik ditu ninu, probatza erabaki nun, baina inungo beldurri gabe gustatu ez eta aurrengo honen ustekua, hala izan zen esan nun. Saiatuko geha, sartu eta hoxe izan nebidea. Aizea Basque Culinary Centerretaz. Bai, hala zen. Modulu bat planteatu nune bai, momentu hortan Irizar, jala eta batzuelako beste eskintza batzuk, baina nahi benetan deigarrik ezitzaiena zen mundu guztiko jendea zetorrela, alegia munduko kulturak ezagutzeko aukera bat gure etxetik atea gabe, azkenen Donostien geunden, gu bila honan bizi nintzen momentu honetan, hortan, Tolosan, orduan bila honan bizi nintzen, eta aukera oso politia zen, ni berez bai oso pertsona kuriosoa naizelako, eta esandakoa ez, zeudelako gauza asko nahi nitunak ikasi, pildora txikitan, baina dana janakin lotura zekatenak. Eta horretik erabaki nun kulinaria sartzea. Eta geratu egin zinen. Eta hoxe geratu. Gaur egune harremana mantentze dugu gaiekin, tarteka klasen bateo beste emateko deitzen haue, historiko, sukaldeko, ia esan oso pikima sektarioare izan daiteke, kontu hau, sukalde mundu ala dalako, baina Jose Politia 2011 urten erabaki hori hartu nun momentua. Eta bertatik ateratzen zea, eta nolako ibilbidea egiten hasten zea? Bertatik atea gabe, nik esan nuke ibilbidea iken hasi ginela, ez? Eta ni bezala, Gorka, gaur egun nire sozioana, Eneko, nire launik onena zana, Geo B aurren urten sartu zana kulinaria. Hasi ginelako, bertan, gradun lehenengo mailatikan, azkenen pentsa gu bila honan, bi herriko gazte, sukaldaritza modu profesional, unibertsitario baten ikasten, ez? Deigarria zen herri txiki baten bila honan. Horren, setxun hasi zitzkion, otordua prestatuko jazu ikastaro bat emango zu, saltsa txikitan, pildora txikitan, herrin gauzak ekitaldik iten. Eta bertan hasi ginen, ekintzaile izatea zertzen probatzen, bai. Nun, goizetan klasen gendezkan, asteburutan tarteka praktikak, ez, lehenengo urten, bigarrenen, hirugarrenen, baina tartian, gure aktibidade horiek, ikeen itun, liburu bat publikatu genuen, ikastaro pila bat eman ditugu, gauza asko inditugu. Eta horra zinen gure ibilbidea jorratzen, ibiltzen, gaur arte. Gaur arte, ez da gutxi. Eta zer dauka, nola deskribatuko zenuke sukaldaritza janariak zuregan daukan lilura hori? Netzako sukaldea, oso romantiko irudi, baina netzako sukaldea erramenta bat pertsona zorion txuiteko. Jatetxe bat, gaur egun jatetxe bat akaten aldetikan, nire helburu bakarra da pertsona batek gure etxeko ateak gurutzatzen momentutikan aldeikion momentu horta, etorri gana zorion txugo edo beto ateatzea. Eta netzako sukaldeak hori dauka, pertsona transformatzeko, mundua transformatzeko erramenta bat izan daiteke. Sabeletik,
noski, baina baita ere, inguratzen ditun, kultura, historia eta, sukaldea osatzen duten arlo guzti horietatik. Baina batez erraminta bat jendea zorion txuteko, mundu hobetzeko. Eta, zuen ekintzaileetasun horretatik, guain dela 5 urte, okerrez banago, ama jatetxea ireki zenuten, ezta? Bai, hor, baita ere beroaldi baten. Beroaldi baten, Bazea delako. Hor, historia labur kontautaz, azkenen bi ordu haitu izketan, Gorka eta Biok, kointzitu genuen nire bigarren urten, graduko bigarren urten, praktikatan Galdizia junitzen, da Gorka bere bigarren urtene toki berdina juntzan, Galdizia Bastos jatetxea. Lehenen urten Biok etxe tradizionala zapalduen eitun, da sugeldatu ginen bertan. Eta horra hasi ginen, azkenen herriko keneko Gorka eta Iru ginen, hor saltxoiten ikastarok eta ziela, eta praktikatako filosofio ikusi genuen, Gorkak eta Bio oso ondo moldatze ginen otordu pribatu horiek gauzatzen, eta 3. 4. maila iritsita gero gure praktikak, proiektu guztik eta unibertsitariok eta bukatu zian. Eta iritsi zen momentu bat, nun lankarga handigoa genekan, gure ekintzaietasun txiki hortatikan, gure benetazko lan horretatikan baino. Eta esan genion elkarri, saiatze bagea Galizin bizi izan genuen gauza berezioi hemen aplikatzen, bion arten, jatetxe, taberna, ez dakiu zerbait, baino hortaz bizitzen saiatu beharrako. Iritsitzalako puntu bat, neik loak entzezian, pentsatze hutsak eta sekulaik ez baldin bat eta ez bat probatzen ere burua ekintzailetzat da loa galtzen hasi izan momentu hortan esan hon, oazen, saiatuko gea. Beste ikasketa batzuk alde batea utzi ban itun, ontaz bizitzen saiatzeko nola ez dut bagoain, ez diot, oto egingo, kontu honi. Eta ze oinarri dauzka amak? Bertakoa, oinarrik aldatzen jute, azkenen gure idea hasieran batzan, bertakoa oso modu irisgarri baten planteatzea, ikuste genuen hor pintxo, beron, momentu oso politia zala, jendeak ulertzezula pintxok sukaldetik ateatzea, ez barrako pintxok bakarrikan eskaintzea, eta esan jogu bakarrikan, Galdiztin da ikusi genuen kontu hau planteatuko deu, nun tiketa oso modu batekoa zan, produktu berezia baino modu irisgarri baten planteatu nahi genuen, oinarrik zian, taska taberna moduko bat, bertakoa jateko aukera zeon, modu irisgarri ekonomiko xamar baten. Ikusi genuen horietzala, erabat jasangarria, gu soldataik ez bai geneuken, esan, ogi bidea bada, ogi erosteko aukera, bintzat ogi bat erosteko aina ogi barra aukeu, eta hori ez genekan hasieran. Orduan, hasi ginen proiektua eraldatzen, bide berri bat eruntz, nun ikusi genuen bertako benetan balioa eman nahi behar genion, balioa zentzu guztietan eman behar genion. Ez guk produktua prezio baten erosi eta prezio hori gutxitu, kontrakoa. Prezio horrei, gu genekan jakintza edo sukaldeko tratamendu horrek, eragin bat izan bartzion, ez da, hasieran ez zeuken, ez genekin hori guztiz manejatzen, ez da, karrera maituta genekan, ez da baltu gire esango baino. Egia da, ni ustez komplexu eta beldur puntu bate bazala, ez? Eta beldurroi galdu genuen momentu, hasi ginen proiektuei forma ematen, eta gaur egun oinarri zein dien bertakoa, garaikoa eta harremanak. Ekoizle txikikin dazkaun harreman horiek. Eta 5 urte hauetan, zer eman dizu, amak? Bizitzeko modu bat, bizitzeko filosofiat, eta are esango nuke, gure etxea eta gure ingurua ezagutzeko modu bat. Askotan, momentu honetan gehien bat, bezero askokin hitzeke duen zerbait da, alde batetik pena matitena, beste alde batetik pozten dauena. Ze exotiko bilakatuan gaur egun gurea, gure etxen jate hutsak. Ez? Guk esan genezake gure ingurua, gure jendea eta gure kultura ezagutzeko modu bat izan dela gurea lantzea eta gurea lan ogibide gizan hartzea. Eta aurten gainera, sukaldari berririk onenen saria lortu duzu, ezta? Gorka ez dakit, Gorkaren abizena esan dugu, Riko. Gorka Riko. Arek abizena arresa duke sukalde nahitzeko. Bai, egia, primerakoa. Eta, egiten ari zarete lanagatik, ezta? Nola hartzen da olako Madrid fusionen? Bai, sukaldari askok esan da, noski banekan sari horren berri, existitzen zena, eta jendek jaso sari hori noski, baina sukaldari askok esan da, behin izendapena jaso genuen momentu, guen kontatuko ez du nola izan zen, esan zuten, sukaldari gazte bati gerta dakioken gauzik garrantzitsuna edo ondina izan daiteke hori. Bagenekin zerbait hori hartzun izango zuna zala, eta ilusioa bagenekan izendauta eute hutsakin.
Baina hala egun baten azaldu zitzaigun, Madrid Fusioneko zuzendaritako bat, Jose Carlos Capel, otordu ekiat, bueno, nervio puntua eta ganekan, Capel dator, Espainia mailan oihartzun handia daukan kritiko gastronomiko bat, eta ondo nahi genion otordua eman, noski, Magnion otordua, talako baten botazioan, importako litzaizue oso humil eta oso azpitikan, zuen izenda sartze baldin bat izendatutan aurtengo, baina zerrenda ez alda bitxita, gu bozka, gu gure apostukin ditu, gure laran batzun alde eta, ez, zuena azkeneko izatea gustatuko litzaiuk eta, noski, esker, eta gorka hola, eta gorkak iguala. Baizea, gu, honek irabaziko dik eta guri launa eta honek kriston proiektua zukek eta betire gu esateo Gipuzkoar komplexu txiki horrekin, ez? Da, gu perfil hortan jugu ginen. Iritsi ginen Madride urtarrian, guri azaron iritsi zitzaigun izendapena, izendapenaz gozatzeko tarteare ez genuen izan, kasi urtarrien iritsi ginen Madridea eta gu, berdin, pentsatuz, honek irabaziko, hau bigarren gatuko, hau hirugarren, da gu esaten, hor gu lau, bosgarren, hor ondo. Da, honek eukiko oi hartzun pixkat eta aprobetxatuko dugu, publizitate pixkatileko. Guazte buru pasa, lagunan etxea bazkaltzea jun, hemengo eventun honekin juntatuko geha eta honek asu ingo geho planengo duenentzako, gu ide horrekin jun ginen. Azte buru pasa. Tan ja, behin kongresua zitzala, bukeran, da, hor ja jendea entzuten hastezea, bozka mandun jendea, prepatu zuek horre hongo zate, zalantza, eta baizea. Eta hirugarren esan zuen, bigarren esan zuen, da gutzako bigarren gatu zena zen, hautagai nagusia diferentzekin, launa gana, eta mezizunarekin bai noski. Talako baten, izena entzun genuen, da esan nuen, baizea. Lehenengo zabioiat, eta zeitegu, baina zein dugu ba. Jangin juzten handanak, eta dakator utxune mental zea bat, resaka oso potenteagan pertsonate bezala, hor, esnatuta ez dakila ze pasan, bi ordutaz, ni enez batzen. Pasazana izan zen oso fuertea. Ze hoi hartzun izan duen geroa, eta danetan politena, herriak, Tolosak eskualdeak, gure lagunak eta gure familiak nola hartu zuten sari hau. Lehen urtea oso potente izan zen, saritan, egia esan zortez eta eskerra hundiz, jaso honetun eguzkia, Idiazabal lehenengo gazta moztu genuen, 15x zerrendan sartu gintuzten bat eta beste, baina Madrid Fusioneko kontu honekin, zenbat jende gertuatu zen besarka bat ematea eta eskerrak ematea, ikeen un lanangatikan, esaten baina nola eskerrak gutzuek ematezkizeu, eman diguzuen arrerangatikan, hemen gaudenetikan. Baitareko izle txikidanak, hile puntan jarrizazkita kontatzen atzezun bitarten, izan zen pasada bat. Eta horri izan zen beste klak txiki bat, beste espaloi txiki bat, non ikusi genuen gauzak ite baldin batugu, jende honentzako da, herriantzako da, eta hau da lortu deuna. Eta hemendik aurre ingo ditun lan guztik, modu hontan izatea nahiko genuke. Eta, sari begin jasotzen denean, errekonozimendua jasotzen nahi denean, amesten hasten zehazte beste narako sarietan, edo izarretan, edo Michelin izarretan, edo horrelakoetan, edo... Erantzun bat eman genuen behin eta beti hola, izarrak zerun eta Michelinak gertu ikustetu ofiziak horra ditu, baina... Egia da, jende asko galdetze igula, edo planteatze gaitxula, edo izan dadila ondo indako lanan etekin bat. Askotan ikuste dugu ez, lagunak eta planteatu ditzaketela haien negoziok norabide oso konkretu baten izan izar Michelina, izan eguzkik, bestelako zerrenda izendapen batzuk. Dugu sekula ez dugu planteatu, nahiz eta jaso ditugun olako rekonozimendu batzuk ez, eta eskertzetugu noski eta ondo datorkigu. Baina ez genuke horrek itxutzea nahi, eta horregatik ikustet saiatzea eskigatzen pikin bat, olako galderak eta olako kalde bat eutzen, nahi deulako gure egunerokotasunen zentratu, eta iriste bada, ongi etorri. Danantzako hobe izango da, ez gutzako bakarrik taldea, ekoizle txikik, familia, sarea, herria posizionatzen lagunduko lukelako. Ez pa etortzen, berdin jarraituko deulanen. Argita garbi. Eta Euskalduna eta sukaldaritza binomi hori, bai badago oso lotuta, errekonozimenduekin, ez da, mundu mailan. Esan nahi dut. Hau, nundi dator edo ze arrazoi da honen atzean, zure ustez? Garai baten hor da Euskal Sukaldaritza berria delako mugimentua. Sukaldari batzuk bilduzian eta jarri gintuzten Euskaldunok izar askon arten, hortxak, gora-goran. Baina gu beti esateu, sukaldari horiek amak eta amonak izan zituzten, defenditu zituztenak gure baserri, gure lurrak, gure kultura eta gure errezetak.
Eta askotan entzutean zerbait da, ze ondo jatean Euskal Herrin. Baina esaldioi, hola, gauzatzen pasatzen duen pertsonen artean zenbatek probatu dute holako izar Michelin bat. Zeratik, nondikan dator, esamen soi, ez? Nondikan dator Euskal Herrin ondo jateanan kontu hau. Ingurune hondian, ama, emakume, gizon eta seme guzti horiek, baserri eta etxe txikitan gauzatu joen jatetxetatik. Hortaz, hemen oso ondo sukaldatu da beti, hemen aprezio handia izan zaio janai beti, eta jate honeko izan gehan oski. Hortaz, gauza bat da, mundu mailan eukideun prentsa, eta beste gauza benetan Euskal Herrin ondo jaten dela. Eta hor beste binobioa dago, ez da? Prestigioa, sukaldaria eta gizonezkoa. Zuen oantxe aipatu dezuna, ez da? Aipatu deuna. Amek eta amonek eta izebek eta emakumeek. Guk, aldarri txiki bat, askotan, oantxe kontatu deuna ez, hor goran dauden horiek, gizonezko gehienak. Itzeki haue askotan, ama eta amonan ingurun, baino dakaten indarra kontun hartuta, gutxitxo aukeran. Zuek ama jarri dio zuen jatetxeari? Ama batek seme-alaba bat zaintzedun modun zaindu nahiko genukelako gure bezeroa. Eta guri, jateko eta sukaldeko grina, ama eta amonatik datorkigulako. Nola antolatzen zarete lanean? Momentu honetan, Gorka sukalde buru, eta nionek, zerbitzua ematet, kome horren, pandemitikan ala antolatu ginelako eta ikusi genulako gure horeka asko zeo beha azala, modu honetan, jatetxe guztian ikuspegia enekalako eta ez bakarrikan sukaldeko hasieran biak sukalden genden, eta gero, ja banatu ginen, lanak banatu genitxun, eta gaur egun sukalden 3 lagun daude, zerbitzun 2 lagun gaude, eta modu hontan ematetu zerbitzuk oso famili txikia gea, eta jende gutxiri emate dio, baino gertutasuna mantendu nahi deulako. Sukaldean dagoenak badakigu gutxi gora zer egiten du, baino dagoena zerbitzen edo esan dezun, hau da, salan edo dagoena, zer egiten du? Zuk zer egiten du? Batzutan pentsatukute, zerbitzi hartu platerak eta mailan gainean jarri, ez da? Eta ez da hori. Sukaldeko lanik zaiena, produktua ondoa erosi eta ez izorratzea da. Eta gure lanik zaiena, hauen historia ondo kontatzea. Platerai, produktuai eta gertatzen gauzari izenak eta bizenak jartzea. Azkenen, jakintza, historia eta kultura transmititzeko gaitasuna dakon pertsonak gea. Ez soilik, esan bezala, platerak hartu eta maila ematekoa, edo zeinekin dezaken lana. Baina gure ingurua irakurri eta dakaun informazio horrei forma eman eta esperientzia bat sortzeko aukera dakaun momentutikan, hoi da gure helburu bakarra. Hemendikan etxea etortzen pertsona noski zoriontsugu izan, hasieran komentatu duna, baina baita ere bere lurra hobeto ezagutzeko helburuakin gauzatzetugu historia txikik, ez? Azkenen, horremen ingurun dauzkan kuadro pila bat, emakume pila baten historiak dakizkiu, tarteka, batei batena kontatuko jo, beste batei beste batena, baina produktuan informazioa izena eta bizenak inomatea. Eta adibidez, menu bat antolatzeko garaian, nola da sormen prozesu hori? Oso polita izan behar du baita ere? Politia baino, nik esan bizute, leheno kana gutxio nezkan egoen baino, baino, politia da, zegunero da ezberdin, baina guri gehien kostatu zaigun lana, seguraski hoiz izan da, prozesu kreatibo horren sortzea. Erabakik nola hartuko ditugu. Oso errexalako platere berri bat sortzea, baina ze zentzukin, zein da mugarria, ze plater bai, ze platerez, biak goxo baldin badaude, edo ze bide hartuko du produktu batekin, edo ze teknika aplikatuko duen, ze historia kontatuko duen. Horrek danak oreka bat behar du, menu baten barrun. Orduan, guk erabaki genuen bere, guendala urte eta erdi eskaz, eskualdea mugatzea. Gure plazaratzea gauzatzea eskualdetik etorri behar du. Gure balorea sortzeko saiakera eskualdea mugatu behar du. Orduan, produktuan jatorria eta guk ikeun irakurketa historiko-kulturala eskualdeakin izan behar du zer ikusia. Horre buruko mina asko ematen du. Zakizu zen bat. Eta, buruko minak ere eman behar du, ostalaritza berez badelako sektore bat, sakrifizio edo pixka bat, asko eskatzen duena, ezta? Nola bizi dezu hori? Eta nola orekatzen dezuen, ezta? Netzako sakrifizio izaten hastean momentun, seguraski beste zerbaita deikatzen hasiko nitzake, ez? Sakrifizio hitza buru sartze bat zait, alde bat eautziko nuke ostalaritza momentuz. Netzako da gehiago, nahi nuke, behiatzen jarraitu, ulertzen jarraitu esan duen bezala, ez? Mundu aldatzeko ofizio bat bezala. Jendea zoriontsu izateko albideratzen ofizioaz bezala egia da, lan orduk, ordutegik,
ez? Azkenen gu jende jai daukenen, gu lanen gaude eta gu jai dauke, baina ikastea hortaz gozatzen. Nik astelen bat ikiarri gozatzen. Astelenak hartzetut eta inorrek eno molestatzen, ez dakit, gainontzeko ikustitut abiadura bixina, ni lasaini joa, perspektiba aldatzea kontua. Gauza gaur egun ja, orekat existitzeala, ez, ordutegi, lan orduk eta garai baten entzutezian, gauza arrotzoiek ja ez die horren beste gauzatzen, eta guk oreka politia daukolo hartan hortaz, zoriontsu gea, gure ostalaritza gor eta sakrifikatu horren barrun, zoriontsu gea. Ez da gutxi. Ikusten zaitugu baita ere, batez ere, komunikabideetan, ez da, telebistan, hainbat, alde hori ere, ze gainera lotuta badago, ez da, badago alako azken urte hauetan beti aspaldidanik, ez da, baina badago sukaldaritza programak eta telebistaren arteko maitasun historio bat, zergaitik gertatzen da dau. Duztet, Euskaldun gehan alde hortatikan jatea, etengabeko gai bat dela, mai gainen poltsikon, jazkeran daun gai bat dela, jatea, nu bazkalduko den, afalduko, nola prestatzen hau, nola erostezun, egunero, itzeingo deu, jateakin zerikusiakan zerbaitetaz. Eta zerikusik ez bauke, zerikusia bilatuko dio. Hortaz, produktu bat sortzea, telebistan kontsumituko dana, janakin lotura aukena, erresa edo bintzat gantxo pixkat bauke. Hor, garai baten, eskaini ziaten, aurpegia jartzea akzio konkretu batzutan, eta hortikan, zerbait konbentzitu zion zuzendari jaunari, eta hor jarraitzeu mutura sartuta baino. Horren irakurketari izan daiteke, gu dakagun mezu hoi, jende gehiagon gana iristeko aukera izan daitekela. Ez bakarrikan, hemen 25 lagun esertzea, 25 launen gana iristegea beste gauza da, Instagram, mediok, telebista, periodiko, sarek, azkenen jende gehiagon gana helarazteko gure filosofia bada modu bat, ez? Behar da, gaur egun behar bada alde hori ere lantzea, ez da? Bai, sensibilizazioa lantzeko, ez? Azkenen gai sensiblea da, gezurra emateo aurrez, azkenen pertsona batei esatea, oso euskalduna sentitzen pertsona batei esatea, lan asko da hoiteko eta erabakik beste modu batea ere hartu daitezke, ez da erresa. Orduan, hitzak neurtuz, aldaketa hondik sortu daitezke baita ere, baina behar dira. Eta bertakoa goratzen duzuen honetan, zein beste sukaldaritza mota duzu gustoko? Sukaldaritza mota? Esan nahi dut, munduko beste... Ni Japoniakin dakat obsesio berezi bat, uste ni bezala oso kuadrikulatu dialako, oso gauzak oso modu bat eiteko dialako, baina batez dakaten arteakiko edo loturan gatikan, ez? Adibidez, 3 alditan eukiet zorte hautekoan bertan, tango sukaldarekin daizketan beti esateo, ez, teknika berdina egunero, teknika perfekzionatzeko. Gu hoi hemen aplikatzea oso zaila dakon mentalidaren gatikan. Aspertu ikega, 2 ordu lan berdina ikien, esate, beste zerbaiteagoa setxun. Hango mentalidea nire helburu bakarra da, nik hau bihar gaur baino beto ikia. Eta gaur atzo baino beto. Esazu, ze mailata iritsi dian, olako purifikazio teknika eta konstant disiplinakin, ez? Ustet hortikan pikin bat falta duela hemen, eta haiek guk dakaun bisipo sortatikan pikin bat falta duela. Baina bin arteko oreka horrek, esan nuke onura handia ekar alko liukela honea, sukaldean. Behar bada noizbait fusion bat egiteko... Fusia egiteko baina ez, baina haien teknika bertako produktuai, bai. Hori bai, ez da? Bai. Eta bukatzeko, betetzear geratzen zaizun ametsik badaukazu? Ostras. Pentsa ze sartuta dauden egunerokotasunen, ametxetan pentsatzeko ere ez dagoela. Amestea lo pixkateo lasaixo ere ametxo bat izango liteke azken aldin, baina ez. Ametxo bat proiektu honek iraun dezala eta proiektu honek balio izatea, bertan proiektuekin lotura dakon pertsona horiek guztiak bizimodu hobe bat izateko. Ez dakit, sor dezala amak, oreka, amakin, zentzua edo harremanakaten pertsona guzti egin gan. Hori izan horitzeken ametxi politena. Bueno, esaldi eder horrekin utziko dugu elkarrizketa, denbora azkar pasa delako. Eskerrik asko, Javi. Nik uste dut elkarrizketa goxo-goxoa prestatu diguzula. Eta mila esker eta sorte hon guztia. Eskerrik asko, benetan. Boa, txabal, beldurra mateit, Ez ateratzen zaizun plater bat. Pilpilekin enaiz oso ondo ematen.
Orduan bilatu genuen pilpileteko beste modu bat. Ez da pilpil bat guztiz, baina oso goxoa gatzea. Baina pilpila pazientzikin, ez da asmatzen. Zergatik dituzte Michelin izar gehiago gizonezkoek? Potente, Potente. Ba, iruditzen zait, gaur egun daun polemika guzti horren arrazoi askongatikan, egia dela emakumezkok atzeko lan asko indituela historikoki. Eta gehiago zeatik handazkaten gizonezkok baino, esangotena atzeko lana eta Euskal Herriko sukaldek emakumezko defendituela historikoki, eta behar baino toki gutxigo eduki duela tarten Michelin izarroien arten. Zer da, zure menuan inoiz sartuko etzenuken jakia? Piña, kanela, ze gehiago, piña, kanela, kiwia. Ez dira hola berez oso gurek eta oso gertuko dianak, baina, gainontzeko elikaiekin ez dakat arazo horiegi, neone jateko. Eta nahi gustatzen zait, menun jartzen ni jatetena, eta hoixek, kanela batez. Beharrezkoak dira inbeste sukaldaritza programa? Ni kolaboratzaile naizen aldetik esango, bai, beharrezko dira, kontzientzia sortzeko eta gure mezua jendeangan helarazteko. Baina egia da, garai bat bizi izan dugula, ne ustez ja bukatzen nahi dana, nun neurri gabe sukaldea telebistan izan deun, gure lurrontan. Nahikoa sukalde badakau mai gainen bestelare telebistai gabe, eta, esan nuke gaur egun ja oreka hortxe daula. Baina gehiegi izan diala, bai, neon ere nekatuta bukatuen. Egia esan, txitsirioak eta luzokerritzak erabiltzen dituzu. Saiatzen naiz, alegia, euskeraz sukaldatzea ez da erresa. Euskarazko hitzak ondo aplikatzea sukalden, ez da bat erresa. Sukaldatzea adibidez, sukaldeen aritzea, ze sukaldatu ez da existitzen, olako kontukin pila jarri bergen ituzke, eta euskara eta sukaldea, nola harremandu daitezkeen hausnatzeko daukea pikin bat. Janari azkarra kontsumitzen duzu? Jo, bai, zerri xamarra naiz. Gauzadian bezala, janari azkarra kontsumitzea ez da gustatzen zaitela, baina askotan momentua bea bultzatze gaitu horta eta gozatzen ikasi dugu. Gure koherentzi horren barrun tarteka behar dikio inkoherentzi batzuk gurea baloratzeko. Eta bai, ze kristo ezautzen hauenak bakien izalean naizela.